Bideo tutorial honetan ikusiko duguna da PDF Creator softwarea. Nola instalatu eta zertarako erabili dezakegun. PDF Creator software askea da eta internetetikan jaitsi dezakegu doainik. Zertarako erabiliko dugu? Batzuetan dakagu dokumentoren bat eta nahi dugu PDF bat sortu dokumentu honetatikan norbaitera bidaltzeko edo besterik gabe edukitzeko. OpenOfficeek adibidez ematen du aukera hau natiboki, baina beste software batzuk ez dute ematen. PDF Creator utziko diguna da, dokumentu batetik PDF bat sortu. Instalazioa oso erreza da. Begiratuko dugu interneten, bilatuko dugu PDF Creator softwarea. Hemen dakago sourceforge.netetik jaitsiko dugu. Download. Hemen dago. Eta azkenengo bertzio hau da. Momentu honetan. Barkatu. Hemen. Hasten da jaisten. Eta segun ze konexio mota denbora pixkat emango. Dagoeneko hemen dakagu fitxategia. Oin instalatuko dugu. Doble klik, A2, ejecutar, erderaz hartzen dugu, euskeraz ez bai dau. Acepto el acuerdo, instalación estándar, vale, hemen aburrela. Hemen kontuz, nik komendatzen dut hau ez instalatzea hori norberan arabera. Eta listo. Oin egiten nahi dana da impresora berri bat sortu. Impresora horretan imprimatzen ditugun dokumentuak PDF-en edukiko ditugu. Ontxe ikusiko dugu nola den. Dagoeneko bukatu du. Eta esan deguna. Hemen dakagu impresora berri bat. PDF Creator izenekoa. Esarri imprimat gaiu lehenetzi gisa lehen geneukana, ok? Eta gero, erabiltzeko, demagun hemen gaudela navegatzen, edo zein web horrian, edo dokumento batean baldin bagaude dokumentatik. Fitxategi imprimatu, aukeratu impresora hori, A2, eta gorde, nahi dugun izenarekin, eta listo, ja dakagu fitxategia. Ikusten dugunez, PDF Creator instalatzea oso erresa da eta erabiltzea erresagoa oraindik.